Bueno, badirudi hemen batzuk ez dute irakurri mozioa eta esan dian guztiak ere, ez? Bueno, hau ez da Euskaldun Espainolen kontu bat, hau ez da eskubia zapaltzaren kontu bat, justo alderantziz guk Euskal Herriko justifikatzen dugu Euskal Herrian bizigaren guztiok eskubide berak izan ditzagun, bai? Beraz, aurretikan irakurtzea eskartuko nizueke eta ez bakoitza bere orain dela 20 urteko monsergekin etortzea, bai? Hau esan da, bale, ordezko mozioa edo urgentziazko mozioa uste dela, sartu duzena. Bale, guk uste dugu, eta barkatu esatea, baina orain dikanek karlista txiki batzuk gerala, hau da, aldebikotasun huts hori, zegu ez gaude aldebikotasunen kontra, gu era aldebikotasun alde bagaude, guk esaten duguna aldebikotasuna eta alde bakartasuna biak erabili behar dirala. Gaur gaurkoz Euskal Errepublikanismoak edo baten alde bakarrik egiten da, aldebikotasun hutsaren alde. Aldebikotasun hutsa zer dauka? Pentsatzea Espainiak errespetatu behar ditula, gure foruak, nazioa gerala, beraz, ez dakiz errespetatu behar digula. Hori da hilda dagoen estrategia bat. Eta ez da nik esaten detelako. Guk kalera irtetzen baldin bagera eta galdetzen baldin badiogu edon hori, zuk pentsatzen duzu Espainiak onartuko digula sekula edo Frantziak autodeterminazio eskubidea, ez independismoa bakarrik. Osea, gehiengo zabal batek esango luke ezetz. Beraz, hor oinarritzen diran estrategia guztiak hildako estrategiak dira. Eta zein da horko demostrazioa? Independismoa jeisten ari dela. Bai, independismoa referentzia nagusiek esaten baldin dute aukera lehioa dagoela, Espainian posible dauta bestea eta jendeak ez pausin izten, desilusioa sortzen da. Bai? Desilusioa sortzen da eta beraz jendea desengantzatu egiten da eta independismoa bera dijoa. Inkestak hor daude. Eta orduan guk proposatzen duguna da horri buelta emateko bide bat. Eztabaidagarria izan daiteken, bestera bat egin daiteken, tempusak bestera bat egin daitezkenak, noski. Baina horrek ilusioa sortu dezake, herritarrak erakundeak batera, bai? Eskubideak eskatuz, demokrazian sakonduz, hori da eskatzen duguna. Ez dezute ikusten, beste bide bat, guk inoraz dioan beste bide bat nahiago dezute, hori bakoitzak ikusi ezala. Eta bukatzeko, gu mozioa sartu genuen, ez genuen espero horren azkar sartuko zenik, pleno batean, ez genuen espero, guretzako sorpresa izan zen, eta lehengo astean mezua bialdu genituen, bai, hemengo EAJ-ari eta bai zueri ere, bai. Erantzunik ez dugu jaso. Orduan, gu kontaktatzen saiatu gara batez ere, eta mezuan e-mailak hor daude, mezuetan jartzen zuena zen, plenoaren aurretik zuekin itzin egin dula, pixkat gehiago azaltzeko, zabalago azaltzeko, erantzunik ez genuen jaso. Así que gu saiatu ginen kontaktatzen, baina ez dakiz zer pasatu da hor, bai? Eta berriro bukatzeko, mila esker, aukera emateagatik, eta listo, bai?